errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Agintera batez ere aginduak emateko erabiltzen da, baina nahiak, erreguak, aholkuak eta iradokizunak adierazteko ere erabil daiteke. Nerea, zoaz atzera eta esaidazu zuzen dagoen. Bano, igo ezkerreko aldea oiane. Igo gehiago, geldiko. Zatoz ona eta emaidazu arkatza. Hartu, arkatza. Bukatu dut. Arrezazu arkatza eta kuadroa. Eta karri ezagazu taladro. Tori taladroa eta barautza. Nerea, entxufa ezaztu taladroa arren. Itxaron apur batean komunera joan behar dut eta. Ongi da, zoaz komunera. Normalki, agindu aurrean daukagun norbaiti agintzen diogu, eta aginduak emateko hiru modu erabilioi ditugu. Hartu, arkatza. Partizipioa erabiliz, hau da, aditze laguntzailea esan gabe. Bukatu dut, arrezazu arkatza eta kuadroa, eta karri ezagazu taladro. Aditz nagusia aspektu markarik gabe eta aditz laguntzailea erabiliz. Zatoz ona eta emaidazu arkatza. Eta aditz trinkoa erabiliz.